Euskaldunok ordu asko ematen dugu mai inguruan jesarrita. Sarritan janedanean, zela ez ba. Are sarriago, ala omen, otordu osteko solasean. Akaso urrengo otorduaz berbetan. Akaso, bazkari edo afari gogoan, garri ura gogoan. Baina gauza askotaz hitz egin daiteke maiaren bueltan. Are gehiago, kalitatezko ikusentzunezko saioa egin daiteke bazkariko plater rutsaren aurrean. Osagai xumez, baina jakiaren estetika zainduz, elkarrizketa bati zuku guztia ateratzeko, 10 minutu nahikoa direla frogatu dute berehala sarituko ditugun lau sukaldariek. Ikusle zorrotzena ere asetzeko moduko errezeta prestatzeagatik, guk ere bazkaloste batean emango diogu aurtengo ikusentzunezko argia saria hiru damatxo taldeak egindako gure bazka elkarrizketa sortari. Zela, saria jasotzera, Lander Arretxea, Unai Gaztelumendi, Kepa Matxain eta Mikel Roman. Bueno, ba, lehenengo tain eskerrik asko bereziki argiari, bai sari honengatik eta gaurko egun erronengatik, baina bereziki, bueno, jorratu nahian gabiltzan bide hau nolakoa izan behar den erabakitzeko, ba, pista asko ematen dizkigulako eguneroko lanarekin, eskerrik asko. Ta bueno, ba, gurera etorrita duela 8 hilabete erabaki garrantzitsu bat hartu genuen. Askotan hitzen izan dugu ikusentzunezko euskarazko ikusentzunezkoen munduan asko daola egiteko. Mota askotako edukiak falta diala, baina zenbadetan gelditu dute dian hitzetan esan hoiek, eta askotan talka egiten zituzen, talka egiten zuten gure amets eta proiektuek, momentu hortan genitun lan proiektuekin. Eta duela 8 bete, erabaki garrantzitsu bat hartu genula nioen, hain justu erabaki genulako, ba, bueno, hemendik aurrera saiakera egingo genula, ba, buruan genitun ideia proiektu hoiek, ikusentzunezko eta beste modu baltako eduki hoiek sortzeko alegina uztartuko genula gure lanarekin. Gure lanak utziko genitula eta ekingo geniola hiru damatxo izena eman diogun honi. Eta bueno, pasadia 8 hilabete oraindik ere bagabiltza alegin honetan, batetik komunikazio zerbitzuak eskainiz eta bestetik ba, bueno, gure bazka hau bezalako edukiak sortuz. Eta nahastuko ginen kontu askotan, hanka asko sartuko genuen eta seguro sartuko dugula hemendik aurrera ere, baina bueno, pozten gaitu sari honek erakusten dulako behintzat gauza batean asmatu dugula. Eta ez da gutxi. Eta nik uste asmatu degula badagola benetan beharra ikusentzunezko eduki kritiko, mamitsu eta eztabaida piztuko dutenak ere ikusi, gozatu eta jasotzekoa. Bestelako referente batzuk sustatzekoa. Eta, bueno, badagoela ere publiko batez guta-gutarrak ekaina hundintzia datu honak ematen ditun garaiotan, ba, horrelako edukiak ere nahi ditun, ez? Ta, jasotun harrerak ez bakarri sari honek, baizik eta hainbeste jendek bueno, ba, eskaini dizkigun hitzonak eta zabaltzen jarri duen aleginak erakusten du, ba, badagola beste mota bateko edukientzako tokia ere. Eta hori bada guretzako nahiko bultza eta nahiko poz eta nahiko indar, ba, jarraitzeko
komplikatua izan arren, ba, bide honekin, saiakera honekin, bai eduki gehiago eta proiektu gehiago sortzen, bai ditugu batzuk buruan eta saiatuko gara ahalik eta emaitza honena ematen, eta baita ere usteko, ba, guzti hori albidetu nahi duen hiru damatxo formatu honi. Eta, bueno, ja bukatzeko gure bazkara etorritan oski eskerrik asko hemen bazaudete batzuk eta gurekin zer topatuko zenuten jakin gabe bazkaltzera etorri zineten guzti hori, oso ausartak izan zeat, Eta bereziki, ba, bueno, hemen gurekin daukagun Mikel Romani, bera da hiru damatxoen laugarrena, gure bazka guztietan azaltzen etzana, baina kamara lanetan egin duen lan paregabea gabe, ba, ezinezko izango zen egin dugun guzti hori egitea, eta bereziki eskerrak eman nahi izkiogu, beraz, bueno, eskerrik asko denoi, eta nahez behar.